Ongi etorri do it yourself iote irekia ikastaroko beste bideo batera. Bideo honetan, OpenJabeko atal garrantzitsuenak deskribatuko ditugu adibide desberdinen bitartez. Ahalik eta laburren izaten saiatuko gara. Ea ondo azaltzea lortzen dugun. OpenJabeko interfazarekin hasi baina lehen, proiektuaren webgunean dagoen dokumentazio irakurtzea gomendatzen dizuet. Batez ere, Concepts atalaren barruan dagoen Overview sarrera. Things eta Items atalean dauden lehenengo parrafoak ere oso interesgarriak dira. Begirada bat bota bideoa ikusi ondoren. Orain bai, goazen OpenJabeko dashboarda irikitzea. Standard package-rekin instalatu ziren aplikazioetatik, gaur Paper UI-a soilik aztertuko dugu. Beraz, klik egin laukian. Paper UI-a OpenJabeko administrazio eta konfigurazioa burutzeko erreminta bat da. Sistema konfiguratzen duen pertsonak erabili beharko luke soilik, eta ez erabiltzaile finalak. Kasu askotan, noski, konfiguratzailea eta erabiltzailea pertsona berdina dira, baina argi eduki behar da bi rol desberdin direla. Gure sentsoren informazioa ikusi nahi badugu, beste erreminta aproposagoak ditu, Basic UI eta Japanel, adibidez. Programaren egituraren aldetik bi zatitan dago banatuta. Ezkerreko aldean, navigazio menua aurkitzen da, aplikazioaren alde batetik bestera salto egin ahal izateko. Eta eskuineko aldean, menu bakoitzari dagokien informazio ikusi daiteke. Hasteko, goazen add-ons atalean zer ikusten den aztertzea. Aurreko bideoan, OpenJaben elkarreragingarritasuna aipatu genuen teknologia desberdinak integratzeko, eta integrazioa ulortzeko, programak add-on kontzeptua erabiltzen du. Add-onak gure beharren arabera instalatu daitezken moduluak dira, gure mugikorrean app bat jaisten eta instalatzen dugun bezala. Goiko barra laranjan ikusi daiteken bezala, mota desberdinetako add-onak daude. Action, Binding, Persistence, User Interfaces eta abar. Bideo honetan, Bindingetan zentratuko gara, teknologia eta protokolo desberdinak hitz egiten dituzten gailuak integratzeko erabiltzen baitira. Bindingak azken finean, sistema eragilean instalatzen ditugun driverrak bezala dira. Philips Hue argi bat kontrolatu nahi duzula OpenJabetik, ba Philips Hue-ko bindinga instalatu. Nest termostato berri bat erosi eta sisteman integratu nahi duzula, bindinga bilatu eta instalatu. Gainera, OpenJabeko bigarren bertsioan bindingen instalazio prozesua asko erraztu da. Orain dena Paper UI-tik egin daiteke install botoia sakatuz. Binding bakoitzari buruz informazio gehiago irakurri nahi baduzue, izenean klik egin eta dokumentazioko web orria irikiko da. Kontzeptu sakonagoak azaltzeko, goazen hardwarea beharrez duen binding bat instalatzea. Zerrendan, S-letraraino jaitsi, System Info bindinga bilatu eta install botoiari eman. 21 segundu pasa ondoren, pop-up bat azalduko da Extension Installed mezuarekin. Izena irakurriz suposatu daiteken bezala, OpenJab instalatuta dugun ordenagailuaren informazioa lortzeko balio du. Ez da binding erakargarriena, ez da domotikoena, egia da, baina bideonen helburua garrantzitsuak diren hitzen esanaia ondo ulertzea da. Listo, hemen dago lehen aipatu dizuedan mezua. Orain arte bindinga bakarrik instalatu dugu, baina ez da informazio berririk inon azaltzen. Iritsi da thingak zer diren azaltzeko garaia. OpenJabek erabiltzen duen terminologiaren arabera, thing bat gailu baten errepresentazioa da. Orokorrean, gailuak fisikoak izango dira, adibidez, bombilla bat, aririk gabeko relé bat, edo Chromecast aparagailu bat. ThingUp beti elementu bera errepresentatzen du. System Info bindingaren kasuan, gure Raspberry Pi-a izango da Thinga, OpenJab bertan instalatuta baitago. Thing bat sortzeko, Configuration, Things ataletik egiten da, plus ikur txuria duen botoi urdinaren bitartez. Botoia sakatu ondoren, System Info bindinga aukeratu, eta bindingak automatikoki aurkitzen du Local Computer izeneko elementu bat. Hau, gure Raspberry Pi-aren errepresentazioa da, baina oraindik ez da gure sisteman sartu, eta horretarako ezkerrean duen botoi urdinean egin behar dugu klik. Sortzen ari garen Thingaren arabera, pantaila berri bat azaldu daiteke Thingaren konfigurazio parametro desberdinak jarri ahal izateko. Adibidez, gailuaren IP-a edo portu seriaren helbidea askotan erabiltzen diren parametroak dira. Baina adibide honetan ez dugu ezer egin behar. Aurrera. Thinga ikusi ahal izateko Configuration Thing pantailara bueltatu eta gure Thinga online dagoela nabarmendu dezakegu. Online hitzak
Zinga ongi konfiguratua dagoela esan nahi du. Bestela, offline azalduko litzateke. Primeran, Zinga sortu dugu, baina zein da hurrengo pausoa gure datuak ikusteko? Horretarako, Zingaren barruan sartu behar gara eta bere txanelak aztertu. Eta zer dira txanelak? Ba, txanel batek Zingak duen funtzionalitate bat errepresentatzen du. Sortu dugun Zingak adibidez, txanel ugari ditu, ordenagailuaren informazio asko jasotzen baitu. Adibidez, memoriaren erabilera totala, SD txartelaren tamaina edo CPU-aren erabilera. Neurtu daitekeen parametro bakoitza txanel desberdin bat da. Txanelak beti Zing bati lotuta daude, eta ezin dira eskuz sortu, elementu fisiko bakoitzak gaitasun desberdinak dituelako. Eta OpenJavek erabiltzen dituen kontzeptuekin amaitzeko, itemak zer diren definitu behar dugu. Konturatu bazarete, orain arte beti gailuei buruz hitz egiten ibili gara, sentsore edo eragin gailuen ikuspuntutik. Baina automatizazio prozesuetan, smart home batean adibidez, guri gelan dugun temperatura jakitea interesatzen zaigu, eta ez temperatura sentsoraren fabrikatzailea edo teknologia. Informazio hori itemen bitartez errepresentatzen dugu, eta hauek bai, eskuz sortu behar ditugu eta izen egoki bat eman bar diegu, gure erabileraren arabera. Item bat sortzeko, hemendik egin dezakegu, channel bakoitzaren ondoan dagoen botoi urdinaren bitartez. Klik egiten badugu, pop-up berri bat azalduko zaigu, channela item bati lotzeko, link prozesua. Itemik sortu ez dugunez, gure aukera bakarra Create New Item izango da. Pantaila berri honetan, itemaren izena, name eta deskribapena, label, definituko ditugu. Name bezala, sistema, gidoi baxua, memoria, gidoi baxua, erabilera, erabiliko dugu, eta label bezala, memoriaren erabilera. Link botoia zapatu eta kito. Itema sortuko da eta channelari lotuta geldituko da. Storage Available eta CPU Load channelekin berdina egin. Sistema, SD erabilera eta sistema, CPU erabilera izenak jarriz. Kontuan izan, itemaren izena, letrak, zenbakiak eta gidoi baxuak bakarrik erabiliz sortu daitekeela. Sisteminfo baindina nahiko abstraktua denez, Zing eta itemen arteko desberdintasunak hobeto ulertzeko bi adibide jarriko dizkizuet. Bi adibideetan egoera berdinetik abiatuko gara. Bluetooth teknologia erabiltzen duen sentsore bat, Zinga, eta logela, gidoi baxua, temperatura, izeneko item bat. Demagun, lehenengo kasuan, sentsore apurtu egiten dela eta berri bat erosten dugula, baina berriak Z-Wave teknologia erabiltzen du. Argi dago sentsore berria Zing berri bat izango dela, baina beharrezko al da item berri bat sortzea? Ba ez. Errepresentatzen ari garen informazioa berdina da, logelaren temperatura. Beraz, Zing berriaren temperatura txanela item berdinarekin lotu dezakegu. Bestalde, suposatu orain gure Bluetooth sentsorea logelatik sukaldera mugitzen dugula. Zinga berdina izaten jarraitzen du, baina orain beste temperatura bat errepresentatzeko erabiltzen ari gara, ezta? Hortaz, item berri bat sortu beharko dugu, sukaldea, gidoi baxua, temperatura izenarekin, eta Zingaren txanelari lotu. Azkenik, Paper UI-ko kontrolatalean sortu ditugun itemen balioak ikusi daitezke. Momentu honetan, hauek dira ordenagailuaren erabileraren datua. Laburpen gisa, irudi honetan ikus dezakezue nola erlazionatzen diren bideo honetan ikusi ditugun lau kontzeptuak. Baindinak, Zingak, txanelak eta itemak. Eta hemen amaitzen da OpenJaven oinarrizko kontzeptuei eskaini diegun bideoa. Hurrengo bideoan garatu dugun Homey device-a OpenJaven integratuko dugu eta kontzeptuak errepasatzeko aprobetxatuko dugu. Ondo izan!